Oreka diogunean, geldik edo mugitzen gaudela, oinarri sendoko egonkortasuna erakusteko dugun gaitasunaz ari gara. Ondoren egingo ditugun ariketen bidez, egonkortasun hori azken muturreraino eramaten saiatuko gara. Bi oinak elkartuta, utzi gorputza aurrerantz erortzen eta azken uneraino eutsi. Jarleku luze baten gainean ibili, norabidea aldatuz. Zanbulua gainetik zeharkatu erori gabe. Nik agindutakoan gelditu eta oreka estatikoa garatu. Zuhaitzak zarete. Haizea dabil. Aginduak harrapatu bezala seko gelditu. Orain. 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 Nik agintzean Superman izango zarete. Orain. Orain. Ohiko ez diren egoeretan oreka garatzen saiatuko gara, zutabearena egin. Hiltzearena. Pinuarena. Oreka puntua azken muturreraino eraman eta eutsi posturari. Orain, binaka jarrita, postura ezberdin batzuk proposatuko dizkizuegu. Erromeo eta Julieta.
Zubia. Gehi ikurra. Ekiz izkia. Atxea. Estatua. Zubi begia. Lehen hegalaria. Bigarren hegalaria. Taburetea. Haundi egingo naiz. Ibai bikaina. Emaidazu oina. Bi Superman kontrako norabidean. Ondoko ariketak 3 lagunen artean egingo ditugu. Horra indioilarraren edertasuna.
Txindokiko punta. Zalgurdia. Irukia. Lorontzia. Zirkoan bezala. Horra ibiltzeko modu bitxia.